Gasteizko Jimmy Jazzetik zuzenean. Jaun Andreok eta ezaretenok, ongi etorri joko onara. Zuekin, Olatz Salvador, Lorenekane Bielabeitia eta Ainhoa Vitoria. Cara, 6首歌都係先Hauta da noi, garrasi batzuk edo zer, berotasun pixka, txaloak olazos, haupa. Hori. Oso diskreta zabete, ze moduz, mila esker, etortzagatik, eta ez genuen espero inbeste jende, eta eskerrik asko. Hortxe gaztaren YouTubeen atzean zaudeten noi, etxean zaudeten noi ere eskerrik asko, eta ITV podcasten entzuten ari zareten noi, baita mila esker. Mentxe jode, berriz ere Gasteizen Jimmy Jazzen, haupa Jimmy Jazz, honen azarete. Bigarren aldiz, hemen joko honan, duela 2 urte izan ginen hemen, baina ez genuen ezer grabatu, sexuari buruz ditz egin genuen. Norbait egon zen hemendik, aurreko joko honan. Ez, zira, berriak danak. Bueno, sentitzen dugu hori ez genuen grabatu. Guasai honena izan zen. Bai, oso ona izan zen. Eta berriz ere hementxe gaude eta asko posten gara. Hementxe, guazen aurkeztera gure neskak, Olatz Salvador, haupa Olatz. Eta berriz ere bueltan, Lorenekane Bielabeitia, haupa Lore. Eta Ainhoa Vitoria. Eta haupa. Zer moduz, Lore, astaldiko esango bizut, Bartzelonan ezinen egon. Zertu ginen eta ezin joan. Bai. Ondo pasa ginen, Bai, ondo pasa genuen. Bueno, pasaden larun batean duela aje emozionalakin eta aje fizikoarekin jarraitzen dugu. Bartzelonan izan ginen Euskal Etxean eta, sekulakoa izan zen oso esterintza polita. Eta Lore falta izan zen, baina, etorriko zara, igual ingo dugu besteren bat, ez? Ingo dugu. Ja, danok hausen, segurrengoan pasalda, ni egotea eta Olatzez. Kontzertu hori pasan da. Danok egongo gara. Lore, zu larun batean izan zinen Belakorekin, eta Belakorekin baduzu albiste bat emateko, gaur bertan abesti bat kaleratu dozuelako, hau, etxean zaudetenok jakingo dozu ez, astelenean emitituko da hau. Baina astelenean ere, edozein tokitan, abesti berria. Geurdeko zuen entzungai YouTubeen, abatara dugu abesti bet Anari gaz batera. Belako eta Anari. Haupa, ze hona! Enaz hau sartzen esatera abestiak izena. Nola da? Deus ex machina. Deus ex machina. Latinez. Baina abesti euskeraz dago, Bale. Eta nokulertuteko. Ni bere latinez ez dakite. Bueno, eta abenduan izango zarie kontzertu biran. Bai. Belako eta Anari. Jimmy Jazzen egongo gara urtarlean. Emongo dugu zare kontzertueke 5 lekuten. Bueno, promo ingo, jak ez da. Iruñan, Bilbon, Donostin, eta urtaileko asteburuen Gerniken eta hemen. Zeona. Batek Gerniken entzun eta bai gustora pozik, bale. Eta bertan, Anari eta Belako bioko dugu, eta orden abesti hau ingo dugu zuzenekoan danon batera. Zeona, bai polita. Berezi izango da, beraz badakizu, Olatz, zuere, kontzertu biran, hortxe abenduan, zer dukuzu kontatu, pixkat? Bihar Iruñara goaz. Bale. Eta, gero noski Durangoko azokan egongo bera. Eta, gero, abenduaren 12an Bilbon, 13an Lekeition, 14an Hondarribin, eta 23an Gasteiz. Ez barkatu. 23an Arrasaten. Bale. Hortxe, bestela sartu Olatz Instagram. Zure Instagramen ikusiko. Olatz, nik nahiko nuke hau aipatu oso polita izan delako, gaur bertan gertatu zaizuna. Egun pixka deskaxa izan duzu, hola da, baina jaso duzu mezu oso, unkigarria. Kontatu pixkat, Egia esan izan da, joko ona bera eta mezu hau izan dira egunan salbatu dutena, ez egitan, aipatu izan dut programa hontan noiz baite, ea pentsatu izan duten musika uztea gaurretako egun bat izan da, honek bueltatu nau ja esentziara. Ez dakit ikusi ez zuen azkenengo Alauda Ruiz da zua, eskerrik asko. Eren seriea oso aipatua izan da, kerer du izena, nik ez dut ikusi, oraindik.
baina bueno, Nagore Aranburu bai ezagutzen dudala, eta bai estima handia diodala, eta profesionalki asko miresten dut, eta izendatu dute Feroz sarietara, paper honengatik, eta orduan idatzen diot jo zorionak, ean ez ikusten dudan, ez dakize. Eta orduan berak esan dit, eskerrik asko, uda guztian zehar gelditu hor nire kanta eukidula buklean, eta asko lagundu diola pertsonaia hori prestatzen. Ze polita, jo, Nire kanta bat. Haupa Nagore. Bai, ez da paper erreza, eta gelditu horra bestiak, inspiratu dau pertsonaia egiteko. Bueno, bazorte hon Nagoreri, merezi du sekulako lana egin duelako. Eta gonbidatuko egulagunen batean. Bai. Jarraitzen badu, zakegula inoiz? Egiten, baina, bueno, hola balitz jarraituko bagenu, Joko Onarekin Nagore Aranburu gonbidatuko dugu, merezi duelako. Eta, bueno, gozen gure gonbidatuak aurki utxe hauek beteko dituztelako, eta badugu gogoaztuek ere bai imaginatzen dut, etorriko zinetela eurak ikustera. Gurean dira, J. Martina taldeko Katxalin eta Ane Bartena. Txalo bero bat, alba neskak. Arratsaldeon, Ane, Katxalin, zumo egoztion, hola, pixkat urduri. Hola. Esaten zaiguten pixkat urduri izan detela edo, zer, bai. Bai, ni bastante urduri egizan ez nago dituk holango espazietan egoten jende aurrean. Abesten bai, baina holan berbaiten ez. Holtza gainean bai, baina bestera batera. Bestera batera. Bueno, ez da gainera, zure kasuan Joko Onan lehen aldia. Bai, lehen aldia. Teguaz, hitz egiteko ero gogu. Txuriz eta zuekin egotea gaitiko bai. Vale. Oso pozik. Oso ondo. Katxalin, zure kasuan ez, bigarren aldia da, urekin. Bai. A ber, oin dela asko izin zan Asko izan zan, bai. Eta plato batean... Bai, oso ezberdin. Hotzagoa, igual, ez? Bueno, lasaia bogo nintzen seguramente. Baina gaur ondo pasako dugu, seguru baiet. Zuek ere kontzertu biran, Negu Gorri diskoa aurkezten ari zarete, Barcelona eta Madrilen ere bai, ibili zarete, zamaguzko esperientzia. Bai, lehenengo aldiz. Bueno, lehenengo aldiz ez. Bigarren aldiz. Ez, bigarren aldiz. Madril eta Barcelona bietan. Bai, ez dakit oso ondo, egia esan joan. Ez que egia lehenengo aldiz izela bastante underground bietan. Bai. Ja, bigarren honetan diskoa aurkeztuta igual, ez? Beste sentsazio bat. Bai. Izan like. Ez dakit, ez garen eukin espektatiba askorik, ez? Osea, esan como, pues goaz Barcelona eta Madrid. Jaren hor datorren. Eta... Baina gero egia esan sorpresa oso ona. Hartu genuen sorpresa handiez, ia bietan, uste txarrera guztik saldu ziren, eta goinen flipetan. A ber, gehienak zin euskaldunek, baina eske guk pentsatzen genuen, etorten diren danak, izango dire euskaldunek, claramente, eta gero, esan izan inbeste, bat ez behen Madrilen, etorri zen jente, esan euskaldune, eta zan bastante graciosa, porque... Bai, publikotik, oza, ikusten zen un publikoa, personaren bat, sobre todo gure kantarik ezagunenetan, eta holan, igual amore kantan edo holan, nik ikusten nuen persona bat, abesten, baina, osea, como saiatzen abesten kanta, baina esaten wow, que pasada. Fantasia. Bueno, musikak badu, ez? Indar hori, ez da, eta zabaltzen da, ez? Dozein tokitan zuei ere gertatuko zitzaizuen. Imaginatzen. Eta guk be, ez dakizuek, baina nik iten dut aguatzumein pilo bat, kontzertuko guztatezenean, baina itzeot aguatzumein inglesez, eta euskeraz, eta erderaz, batzutan, ez dakizeo zabizen esaten, baina nik fonetikoki, asmatu ite dut, eta, bueno, nire letra iten dut. Etorri zan, gero etorri zan, soy bajo, no sé qué, no entiendo nada, pero amore me lo meto por el culo, no sé qué. Yo, amore, me la sé de pe a pa. Eta, ezekien euskeraz, osea. Ja. El tebe pasaiako batean flipo bine baino horregaz, publiko bat, izen zan puesto Mexikon. Tainazu, a ver, honek ez daki euskeraz ni de palo. Eta egon zankaten dan, zaldi baltza euskeraz da, justu abesti hori. Eta gero ginen beragaz berbetan, eta pentsan nuen, igual mexikarra da, baina euskeraz ikasi deu, ke ba, euskeraz zero. Egon zan, abesti kantetan, pues aguatzumein. Depolita. Maravilloso. Baina, ez azu bertatu, bagola jende bat hemen, lehenengo jaran. Danui gertata abestena da. Ez dut entzungo, baina ahoarekin keinoak egiten, eta baino ez dakit. Eta igual ez dira konturatu, baina oso graziosoa dagoetik uste, eta gero ikusi nire burua pixkat egiten batzutan betik ere. Pentsa oso mundu guztia bila zuri begir, eta konturatuko dela ez dakizula inondo,
Beti, errimantzuten badezu, pues, pixkatu salbatzen duzu. Eta zukolatz, abestuten zauzela, ez duzu inonoz, igual, astruinatzen momentu horretan letrea eta zure letrea asmatu duzu, nonoz? Bai. Bai. Eta pasaiatzu orin eta publikoko nonor zure abestie ondo kandetan da eta zu txarto. Eta zu epaitzen, Esa es buena, Bera zu epaitzen. Ez dudan harin da, eta inbarko nuke, rekurso hau zu fenoa. Hori dut egin, haindik. Ba, hori da, rekursorik Oso rekurso hon. Ez dekusuna nabotzik, aukera hona da. Bueno, oso interesgarria, atera dozuen gaia, baina, nik beste gai batzuk proposatuko dizkizuet, ea gustoko dituzuen. Gaur etorkizunari buruz hitz egin nahi dugu, denetik pixka eta lor pertsonalean, baita profesionalean ere, musikan hasteari, zahartzeari buruz. Ez dakit ikusi duzuen, pixkat arian zahartzeko eta abia puntu bezala hartuko dugu de Substance edo La Sustancia pelikula, sustantzia, imaginatu dut euskeraz. Ez tozu ikusi, ez da? Egon gara hemen off the record eta inok ez du ikusi, baina badakizue, ze pelikula dan. Eta zeri buruz doan. Takian sekulako arrakasta izaten ari da, Oskarretarako ere agian favorito. Eta, pixkat ikusi ez duzun ontzat, zahartzeko beldurari buruz hausnartzen duen filma da, gorea da, drama du, umore beltzare bai. Eta, pixka da, filmaren hasieran kontatzen den planteamendua da, 50 urte dituen emakume ezagun bat, krisi betean dago, adinari eta esposizioari begira, baduelako krisi hori, zahartzen ari delako, eta imaginatzen du, zahartzen doan einean lana galduko duela, eta horrek beldurra ematen dio, eta orduan erabakitzen du gazte mantentzeko droga moduko bat hartzen hastea, eta ondorioak oso larriak dira. Nahiko gorea da eta nahiko esageratua ematen du trailerran ikusita, baina errealitatearekin badu antzekotasun gehiegi, ezta? Edo hori ari gara behintzat ikusten. Eta lehenengo galdera hau ikusita, eta beldur hori oso ohikoa dela ikusita, zuei ere galdetu nahi dizuet, ia badio zuen beldurra zahartzeari. Katxalin, zurekin hasiko gara. Zahartzeari bereziki ez. Vale. Bai hartzen dut, zahartuko nazeta, ez? Baina egia da, batzutan pentsetan dutela igual, musikan, ikusten nasunan jentea kriston exito egiten duena musikan, derrepende 17 urtegaz, 20 urtegaz, eta esan duzu, gu oinazi gara J. Martinagaz oindela urte gitzi, eta nik aikot ez 7 urte. Torren bai pentsetan dut, como que se me está pasando apur bet, es como, bai deko zentzazioa, lehenengo aldiz hasi nazila egiten gezu bat dezentea, musikalmente, porque harina, guesta gauza batzuk egin dotez, ezain dezenteak, Punktalleri. Lehen aipatuzun punktalleri. Hori oso dezente zamaia bakarrik emon gandun kontzertu bat, eta amaitu zen. Baina, besta gauza batzuk ez, eta oina, hasi gara J. Martina gazta, ni bai uste dut, sentitzen nazela, sentitzen naz hor murgilduta eta zaren dut. Ez que igual janaz nagusi, J. Martina aldain... Nire ustez bebai da sentsazio hori, gure publiko gehiena dalako oso gaztea eta dinazu, ostra. Igual nire bilkantatzen publiko bati ez dagoki dana, edo, no? Ez dakit. Igual ez da sentitzen hori gertatzen dela oin, baina igual momenture ematen... Eska hori badozuela. Ez da nahi zen ese grupo, a ver... Normalan digizonen. No quiero ser ese tipo de grupo que tiene 50 palos eta abesten duena 15 urteko jentearentzako. Ez dut nahi. Adibidez, gotez beraz dutez esango, zero, eba inbeharko dau, eta esotza. Ez da plana. Baina zuek, ala sentitzen duzue, musikari buruz eta zuen lanbideari buruz ez egingo dugu geroxiago, baina zahartzeari pertsonalki zuek hori sentitzen duzue. Gaitalinek esaten dago ez duzu, onartuko dozula, imaginatu duzu onartuko dozula. Zuen kasuan? Nik bai. Onartuko dozu. Ez. Ez, beldea bez, onartuko. Onartu beharko dut, bai, bilurre dekot. Oindala bihazte 30 urte indotez, zoritzarrez. Zoriona. Eta tipikoena da, 30 ja dekozenak esatea.
tranquil, los 30 es lo mejor. Eta gero, 40 ingo dotezenan, egongo da beste honor esango destena, tranqui, los 40 es lo mejor. Hori beti da un honor, ¿está? Ya. Vale, que sí, pero estoy sufriendo esto ahora, ¿vale? Déjame sufrir. Eta nire arazoa ez da, batez be igual, bai, emakumeak izen da, fizikoki zahartzeagaz arazo asko dekoguz, sozietatean dauena dalako, eta baina niri pasaiat, eta ez oin 30 dezela, baina, 27gaz, osea, ja, 30 buelta zauzenean, pasai zen jat, krisi hori, el crisis de los 30, esaten dana, pasaiat, eukiotela, zentzazen hori, eske ja, lasterringote 30, eta ja ez nazi zengo, ez dutukiko eskusa moduen, bueno, eske gaztean azelez, edo zer gauzein eineike, eta jenteak ez dut txarto ikusiko, ze gaztean az. Ja, 30 gora dekozunean, jenteak ez dutzu barkatuko edo zer gauze, ze ja, ez zara gaztea. Eta adibidez, oin gure badozu, ez dakit, edo zer gauze, zure dana, ez dakit zer dan, eta dinozu, oin gure dut, beste gauze batera dedikau, eta beste gauze bat ikesiko dut, beste lan baten hasiko naz, klaro, normalean, lan baten hasten zaranean barri, edo ikasten dozu oin eta hasten zaran barri, 18 edo 22 urteko pertsona dauz hor, bekaria moduen eta tal, eta zu hasten bazara 35 urteaz hor, sentitzen zara la vieja del curro, ezta? Ja. Eta, ja, pentsa dut, eske ja, nire krisia da, ja ez tekot aukerarik nire bizitza guztiz aldatzeko, ze 20 urteko zuzenean da, tienes toda la vida por delante, puedes ser lo que tú quieras ser, ¿no? Esas frases de mierda. Ja, 30 gora, horrek eusek ez dut ez esaten. Eta orduen, dekozuna da, hau da, dekozuna, eta hau zazarana, eta nik beti pentseta dut. Bardin da, 50 urteaz bebai, hasi altzara beste karrera batera, eta aldatu zure bizitza, eta superguai, baina, sozietateak ezaten zu, benetan ezetz, eta presin hori dekoguz hartu hunde. Orduen, oinik presin hori dekot, ja, ezin hasi zain edo zer geuze, ze ja banaz. Nik uste dut bai, zuk esan dozunagaz, presiño estetikoa, nik uste dut da, reala, globalmente uste dut, dano dakigula emakumeak jasaten dagoela presiño estetiko oso fuertea, eta eszenario baten bazauz, oso fuertea, eta nik uste dut, bai dauzola kanon batzuk, aiegetan zarenean ja edade batera, edade horretatik aurrera ja ezarela desiragarrie, ez dut esan nahi desiragarri bakarrik sexualki, sino desiragarrie, zure irudia ez da jende gehiengoarentzako, jende gehiengo nahi duena ikusi, ez? Orduen nik uste dut horbe bai retxazo bat dauela emakume nagusiekiko, eta eszenarioan zauzenan, de substanz honetan zan irakasle bat, ez? Eta eristako lako, zakit, aerobik edo lako movida bat emoten zegoena, ez? Baina, esan da, zure irudi importantea dan ofizio bat, hori da. Ofizio baten zauzena. Eta gero beste gauze bat, da, nire ustez, amatasunaren eta zaintzaren movida, nik uste dut gaur egun ondino amatasunaren ardura, umeen ardura eta zaintzen ardura asko jausten dela emakumeengan, eta nik bai ikusten dut nire inguruen, igualez globalmente, esan erot, gure referente mainstreamek, igualez hainbeste dielako oso jendea beratza ordaintzen duzenak beste emakume pobreago batzuk bere seme-alabak zaintzeko edo bere inguruko familia zaintzeko, baina bai ikusten da gure inguruko Euskal Herrien emakume askok itzi eurila amaitzen direnean, edo euren familiar bat zaindu behar izan deurienean, edo, movida familiarra jarrinen gaizki, edo esan edot zaintza asuntoen gaitik eta responsabilidade asuntoen gaitik, ez? Orden nik uste dut bebai dauela komponente bat, zaintzana eta klase komponente bat bebai, baiko zun diru, edo zu inbertsaren horretaz kargu, dana fuertea, porque ikusten duzu Rihanna, eta esan duzu, que mona, con sus 2 hijos preciosos, siendo una diva, no sé qué, baina eski Rihanna ez deu zainduko seguramente bere umeak, eta aldeu hain bere karrera, eta aldeu jarraitu izeten, eta ni te digo ya, ASAP Rocky, que se la sudara mogollon, eta ez deuela eukingo inolako eraginik, bere bizitzan umeak euki, edo bere aita jarta gaizorik. Baina, esan dutena, horre gauzak nik bai pentsan dut, momentu ematen gure bat ama izen, fori nola ustartu, ez? Zan ustartzen dozu. Claro, ez que dinozu,
musikari begira, ez da? Bai, zuek ikusten duzuen bezala, eta nabaritzen dutena hori da, ez? Azkenean, zahartzaroa badala pixkate zuen lanbidearekin lotzen duzuen zerbait, ez? Arrisku handia ikusten duzuelako lanbidea dara joan. Justo, gu hemen gauz, laurok musikari eta emakumeak, ordeon, justo guretzako hori, puta da, nik ikuste dutez, bueno, urteatan, estenatokitan ibilitze, ikusi dutez pilo bat aita, ezta, estenatoki ganean. Osa, pilo bat musikari aita direnak, baina musikariek ama direnak gitzi ikusi dutez. Gure dutezan, nik ikusi, osea, gure ingurukoak eta aberatzak, pilo bat hauz. Bai, aberatzak ez direnak, ama oso gitzi ikusi dute, ez da gaur egun badekotez lagune bai aita direnak, klaro, eta estenatokitan segitan ere, klaro, ama dau etxean umeagaz. Eta hori puta da, nik gure dute ama izen, nonoz? Bai, adino, zein kopa. Alde batetik, aurdun lotzen bazara, momentoren baten ezin izango zu kontzerturik emon, eta gaur egun, guk kantak ateretan daguz, jenteak gure musika entzuten deu, baina dirue eukiteko kontzertutatik egiten duzu, ezta? Eta guk ez daukagu bajarik. Ez daukagu bajarik, klaro, hori beste gauza bata. Baina gero bebai, umea egon behar da, eta hau beste gauza bata, sozietatean oso txartu ikusitxe dagoena, historian zehar beti gizonezkoak eukiderez lan batzuk empresario de no seke eta 15 egun doa ez dakinora viaje de negocios eta badator, eta ez da pastan zebez. Eta dator, eta da el mejor padre del mundo. Baina alderantziz denean, emakumezko badoa, astebete jiran hortik, nik badakit, niri ez dute pasegoan dina, ez nezelako ama, baina nik entzun dutez, nire inguruko lagunek esaten, nik gaztauen bat juergan. ¿Estás aquí de juerga de dónde está tu hija? Eta beran ume horren aita lagune da. Eta gonaz gizonagaz juergan, eta inok bez ez dut esan. ¿Estás aquí de juerga y tu hija dónde está? Ez hori beste movida bata, sartun dedeko guna, guri ezigitzen jakuz gauze batzuk, gizonezko hori ezak izenak ezigitzen, eta karo, ojeta marretik orantza zoazenean ya es como, que se te pasa el arroz, si tienes ya un hijo, porque no lo cuidas, eta horrek gauzek, gizonezko izen da, askoz berrez hauek izetan dire beti. Bai. Eta musikalki ere ez, han ez aipatu duzu pixkat ez, azkenian zu egiten ari zarena, iritsiko ote dan, ez, gazteen gana, zuek sentidu zuen musikaren bilakaera nolakoa izango dan, eta horren kezka izan duzue, igual kaiaren zuk esan duzuna, ez, nik ez nahi 15 urteko entzat eitea 50 urte ditu denean, ez dut gure olakorik egin. Baina non topatu, ez dakit, oreka hori, edo pentsatzen duzue, edo bueno, behitu, natural, organikoki, jungo da, bilaka hori sortzen. Zer dioz? Nik hartzen dut nahiko prozesu natural moduan esan, ez da nire arduretako bat, momentu honetan musika egiten. Bueno, nire bai gaztean az, eta musikan hazinaz gazte, eta oso pozik nago J. Martinan publiko gazteagaz, eta oso ondo. Eta nik uste dut bai hori esan dutena naturala dala, zu bebai zure adinean aurrera egina dela, egongo zara beste musika bat egiten, seguramente ez duten egiten nikoin 23 urtegaz, 30 dekotezen igual beste movida bat guzteko jate gehiago, beste movida baten egongo naz oso motibe eta beste genero musikal batzuetan, eta orduan zure publikoa bai izango da seguramente beste bat. Orduan ez da nire arduretako... Nire beldurra eta nire kezka da, hau emakumeei bakarrik galdetzen ote zaien, edo, ez? Galdetzen ari nintzen eta pentsatu dut. Gizonei etzaile galdetzen. Seguramente ez dutzi prekopetan asko. Bueno, ez dakit. Igual la he echado así, baina... Baina, pentsatu. Seguramente guez... Bai, las pruebas dicen que no. No, pero, o sea, quiere decir, dikogu ardura desberdinek eta preocupazio desirri. Esan da zu koño beta iru, eta igual 30 deko zuzenean, bera duzea, niko 30 dekotez, eta niri zure musika gustatzen jat, Niko gaita, baita. Bueno, zote zer esan ere. Zutzari gazteak, a ver... Zari gazteak. Dejo, eske aurreko saioan itzen genuen 30 krisei buruz, eta pixate bueltatu gara ere... Bai, eske nik ontzin dutez, orden nire momentu da, nire krisi da.
Bale, bete-betean gainera. Nere galdera da, ni gaztean az 37 urtekin, ez dakit. Oin gago, Hortxe. Hortxe. 40ekin? Zintzotasuna eskerrik asko, hola da. Baina bai, egia da, hori gertatzen da, ez? Gazte, gurotezan gizonei agian ez jakila olakorik galdetzen, eta edo ez dutela planteatzen ere, ez? Horrela bazpek, eta hori da behar dana, igual. Esan dugune, umeen kasuen edo egiten duzun musikan kasuen, eta bebai, fizikoki bebai, aktoreak zenbatet, aktoreak emakumeak direnean, heltzen da momentu bet, baina ze paperak emoten ziez. Pues la madre, edo la abuela, edo lako gauzek. Baina gizonezkoak denpora gehiago dekie edo adin margen gehiago dekie izetako filmeko protagonista. Ezta? Ikusten dazu George Clooney, igual, 55 urtegaz, protagonista, encima un ligon, bakizu. Ikusten dazu emakumezkoa 55 urtegaz, pues es la madre de la prota. Eta holtza gainean ere bai, ez? Hori ere gertatuko da, zuek. Bai, ezakit, 50 urtetik gorako emakume asko daude hemen, ez? Ez dauz. Ez daude, ez? Kanari. Ja, danok kanari ez datu nago, ez da? Hori, bai, kaskagarria da. Iora, asko duz 40 piku. Baina 50 gora, ez. Igual baten bat badago, eta azten nahi zaigu, baina anekdota bat. Eta leizalak pila daude, eta mainstreamean daude, hori horrela da. Eta mainstreamean daude, hori ere. Gai honi lotuta, askotan entzuten dugun esaldia da artea emakume adinduek eusten dutela, ez? Zu edo zein aretotara joaten bazara astean zehar, edo zinemaretora, edo antzoki batera, emakume aginduak izango dituzu publiko artean, gehienak eurak izaten dielako. Eurak juten die kultura konsumitzera, eurek ordaintzen dute, eta eurengatik, ez? Eusten da askotan, zinema areto bat, edo antzoki bat, edo antzerki obra bat. Ez dakit zuek hori ikusi izan duzuen, nabaritu duzuen, zepatzutan igual tematzen gara, ez? Gazteen gana iristeakin, baina agian nahiago duzue Andra Ejerzito baten idolo izatea. Nik bai, ze gainea behaik diskoak eroste dituzte. Hori realidade bat da, niri gertatu zait, kontzertu amaiera mertxanera jun, saltzera, eta aurre ikusten dugu diskoak gaur egun ez direla inbeste saltzen, eta igual, eroste dizkizute disko guztiak, eta azkeneko diskotik 4, behen familia osoari oparitzeko, eta ezakit zer, herri dirudunetan egiten duzu benetako negozio. Gora emakume agindu eta kultureta guztiak. Nera amada bat. Guri belako gazpasaiako zuen kontrakoa. Beti hasi ginenetik gure publikoa zen niretzako supersarra, oina beta marrekote zeuden ez da inzarra, ez da. Baina, hasi nintzenean ebelako, 7 urte kontzertuko moten eta holan, hori, publikoa zen, eta marretik gorakoa. Eta orduan beti zaten eran, eske zeraitik dauz, estos viejos, no? Kontzertua amaitu eta gizonak, niretzako zirenak, supersarrak, eta, ke guai, no seke, eta segaitik, non ditatoz zuen guztuek, zuen gurasonak dire, no seke, eta, jo que se, déjame. Eta gaur egun, jente gaztea doa ikusten dugu belakon kontzertutan, baina alan dabe, portzentaia izetan da beti nagusiagoa. Eta orduen, karo, hasi ginean igual Euskal Herrien, musika mota gaitik, igual esan gazteen rolloa, ez da, gaur egun nik ikusten dut gazteak gehiago dut animetan zari epilo bat kontzertuetara edo zein estiloko kontzertu ikusten, tal cual. Geuse batzut hauz modan destatzuk ez, danatarikoa, niak hortanaz nintzenean nera bea, ni joten nintzen kontzertuk ikusten, eta nire lagunek inoz bez, diskotekara kontzertuk ikusten eze bez. Eta orduan, gaur egungo gazteak, hau pasuok, joten zari kontzertuetara, niretzako dela planik guapoena, asteburu baten iteko, eta lehen esan ikusten, eta horren entorten ziren, jente nagusiek eta askotan, como pureta, nik esaten dut pureta rollo klasiko, en plan, si me gusta el rock, solo me gusta el rock. Si me gusta no sé qué, solo me gusta esto. Eta horren zu de repente, kontzertu ostean, nimiten ere reggaetoia besti bat, eta jantzan edo kantetan, pero si tú eres la bajista delako, ¿por qué esto? Porque me gusta de todo, déjame en paz.
Ze, zuk imintzeratzuz barrerak zure burueri imintzeratzezuz. A mí me gusta disfrutar de todo, eta ya está. Eta orden, nire movida da gaur egun, saiatzea, ezin da, ze musika sortzen dugunean, iten dugu, pues lo que nos sale, eta ya está. Baina, beti petzara, ja tortenan, jente gazte gehiago, zen nik jente gazte hau berdot. Eta zu hori, ja, jente nagusia bai joten jatzuen, eta... Berten jaku bai. Ni. Osea, esan behar da bai, bizigela Euskal Herrien eta orokorrean jendea, beste generazio bateko edo apurret nagusia dana, oso jente ortodoxoa da, eta oso... Eta gure musika ez dako guztetan. Oaindikan autotunera oitzen nahi dia behain belarriak eta ulertzen saiatzen nahi dia, hori ez dela deabruaren exorcismo bat edo dako zer. Deabruaren makina. Bai, eta gero hori nik uste jende nagusi askori, ez dagoela guztetan gure musika, batzutan gaina esaten dut, ze oso ondo, animo, baina, nik ez duten zuten, baina, ez jatokotan asko, baina, oso ondo, bai, atope. Eta nik uste horregaitik, baidek, eta nagusik direnan eta dienen fan, bai, da lo más, porque... Lo más, bai. Jo, ni pasa naiz, eskakeitanen, hori, 15 urteko lehenengo mozkorra harrapatu duten jendearen aurrean kantatzetik, eta gero kontzertua da gero esatzen zieten, zuk jodezu ere? Hau da, askotan, pasatzen zait hau. Hori, areto batean egotera, baina jubilatuen aurrean lokartzen nahi diana kabesten duanarekin orduan ja. Uste, espektro zabal batea ja iritsi nahi zela, así que bueno. Eta Andrak ere hortxeto pera dantza. Baita, eta hori batzukora. Bueno, danetik, vale, ondo, interesgarria da. Eta begira, gai hau ja izten joteko, plantatuko dizkizuet 3 dilema, bale? Denborakin eta zuen lanbideekin zerikustea duten 3 dilema. Orduan, egoera bat plantatuta, zuek aukeratu beharko duzue zer egin horren aurrean. Hau, ala bestea, bale? Hasiko gara erraz eta joango gara poliki-poliki, pixkat komplikatzen asuntua. Lehenengo dilema. Zer nahiago duzue etorkizunean? Kantatzen jarraitu ahal izatea, baina inoiz dantzarik egin gabe? Ezin duzu dantzarik egin, Betiko, Hau da betiko. Edo, alderantziz, kantatzeko aukerarik ez izatea, baina dantza egin ahal izatea. Jode, Ainhoa, tia. Dilema bada, hori da kontua, bizkaz komplikatzea. Dantzan. Dantza. Dantzan gurau. Zegatik? Ja, hori, ez da inorrosia, ez da entzutea. Zegaitik. Ezea, zuk bajoa jotzezu. Baina ez dinot horretik, Ni nabil pentsetan publiko moduen, Bale. Osea, ni etxean banau kanta bat entzuten. Bai. Ezin badot kanteu, hori askotan pasaiat, un zigarro errotezelako barikue, eta orduen zapatuan ezin dut kanteu, orduen inau, temagazo bat entzuten, izilik edo mimika iten, aguagaz playback iten, baina jantzan inaldot eta disfruten dozu pilo bat. Baina, kanta hau inaldot, baina holan gildirik ego, que tensión. Orduen gura dut dantzanin, eta... Ondo. Vale. Erantzun ona. Hane? Ai, nik ez dakit. Zainat ez biek asko, zainat dantza dite. Ez dakit. Igual geratuko nintzen abestearekin. Abestearekin, bai. Egia da, nahuela, nire egune, egun bateko ordu gehienak, pasetan dutez abesten nahi barik. Abesten edo txistu ejoten, hola? Hau denbora guztien. Mundu guztik esaten dozte, ez naz konturatzen, baina hori kentzen badoztezu, ez dakit. Egia esan geratzen az abestearekin, bai. Gaitxal duzu baita. Bai. Hortan izango zen J. Martinak, gildi. Hori ja pase da. Hola, jen monten dut alidera. Ikuste dantza aukeratuko nula. Ba, beto. Baina ez duzu azalpenik emango. Ez dakit. Behar dozu, dantza egin igual. Bueno, saia kantatu asko indet, dantza... Baina, ondeen arte. Zenbat bider entzun dozu zeu zer, igual ez teko letrari bere, ez da zeuskanena, baina gure barekitzen zu. Hombre, klaro, bai, ja, bai, errezagoa da dantza itia, ez? Claro. Kantatzen astea, bai. Zuk, Ainhoa, zer gure dozu? Ba, galdera, ona. Ez dut. Zuk. Horregatik. Ba, igual dantza, bai. Bai.
Eta pena matuz, baina bai, dantza, aukeratuko nuke. Esan behar du, nik jantzan ez dutela ikisi, Osa, Osea, nik dantza ondo ez Osea, holtza batean ez, egoteko. nik nire buruen pentsot jantzan itea edo zer gauze da jantzan itea. Osa, hola nitea be jantzan da. Bai, hori dantza. Nola, Lore? Flogoa dauketzu, Venga, bigarren dilema. Dilema hau, esango dugu, La Cena de los Idiotes podcastetik hartu dugula, orduan, ez da plagioa gabitzelako, promo pixkat egiten. Eta podcast honetan, Olivia Molina aktoreak dilema hau planteatu zuen, eta iruditzen zaigu nahiko aproposa zuei egitea. Imaginatu, inoiz amestu zuen kontzertu bat emateraz baztela, bale? Zuen ametxetako kontzertua, hortxe, txikitan amestu dozuena. Asko estero zenuten momentua iritsi da, eta hor zaudete kamerinoan lasai igotzeko prest, estenatokira igotzeko prest. Eta, ikuskizun hasi baino 2 minutu lehenago, maite dozuen pertsona baten dei asko jasotzen hasten zarete. Normalean itzalita egoten da mugikorra, kasualitatea ez. Eta deiak jasotzen hasten zara. Zenba denbora denago? 2 minutu. 2 minutu? Bai, ez da ezer geratzen igotzeko. Orduan, insistentzia horrek irado egiten dizu agian, zerbait txarra. Pasadala. Bai, baina ez dakizu. Orduan, zer egingo zenukete? Dei hartu, jakinda agian zerbait txarra gertatu dela eta kontzerturik ez dozula emango, edo bukatutakoan erantzun jakinda agian zerbait txarra gertatu dela. Bai, dei hartu. Ze, ostantzen, hilengo zu estenatokire, eta gongo zera denpora guztien pentsetan, zeuse petxarra pasa da, eta orduen jazta izango zure ametzetako kontzertue. Ze izango da, ametzetako kontzerturik txarrana. Gongo zera, superarduratute, eta igual dei hori izan txorrada bat, eta deitzu betzu mila bider moskor dauelako bestea, edo jo que se, edo astuñako, ez dakit, edo gure barik deitu betzu, eta igual ez da eze beste, igual hartzen zu, eta kontzertu eko, tío, déjame en paz. Ya está, eta... Dale. Orduan, dei horiek ja zapustu dute, azkenian kontzertua. Baina, holan bada urtetan zu, eta superondo. Baina, dei hori bada oso txarra benetan, ja. Basoaz. Eta jazta, eta emango zu kontzertu hori ondo beste momenturen baten, edo ez? Edo ez dakizu. Hane? Ai, ez dakit. Ja, ez da dilema handi hori tema dozu, claro. Baina, ez depende nordan, bai. Asko maite dozu persona. Claro, vale, hori ya estudiate. A ver, baina bada nire bat txiki adibidez, deitzen dozte pillo adibidez, ni badakit ez dela, ez dakit. Ez dela importantea. Osa, deitzen doztelako pillo adier egunero, baina beti da txerrada. Baina, segidu. Baina, hobeto da hartu, asegure dela txerrada bat, eta inonik. Bai, hartuko neuke igual. Hartuko zinuke. Nik uste baiet. A ber, nik uste oso grabe bada eta persona horrek dakiela zunon zauzen. Ja, hori da. Orduen, ez izango ero hain gauza txarra, igual da, hemos tomado el Palacio de Invierno y lo tienes que decir por el escenario. O sea, en plan, el Palacio de Invierno obviamente es, baina. O sea, igual pasea gauza bat super esto, eta eszenariotik esan behar dozu, edo, hildarru zeo zer. O sea, nire gongo nintzen bezala, kontzertu guztie pentsa. Niago, zanjeu, bai, eta gainera, badan problema bat, hor momentu nizien duzu soluzian, egorten zaten zu, kontzertu eta gero ingo guberba. Baina, eraso larri bet bada, eta deitzen dutzu denbora guztien, igual deitzen dutzu, zure laguntza behar daigureko momentu horretan, orden hartu behar zu. Ze, geuzelarri bet bada laguntza. Ja, geuzelarri bet bada, eta momentu horretan ezin bada ezin, pertsonarre maite zaitu eta esango dugu, ez dut deituko enmondaiela beran kontzertu eta gero ja, emongo... Eskorre herri guata gauze bat ona. Ja. Hartu merda. Hola, hartu merda, ez da? Hola, hartu mesedez. A ber, mira, gainera, arau interno ez zela neukan jarrita. Kontzertu bat baino ordu beten lagotik ez behiratu mobiaz, igual sartuko zaizu beritxar bat, nire kontzertuan raiatuta. Baina hartuko nuke telefonoa. Bai, esan dituzuen gauzenatik, eske... Bai. Oso ondo. Bueno, txalo bero bat. Nik hartuko nuke, baina seguz ere ez, nik bai. Txalo bat hor. Koituz interruptuz baina. Venga, es que Ainoak esan zeuen, beran amete izango zala abeslari zetea. Orduen... Bideratu jatzu.
Esan izen du. Orduen, zupe eukiko zuzure ametsetako kontzertu, ez? Bai, ez topentza inoiz, baina bai, egia da, bai, hartuko neukela seguru, bai, neuke egingo gustora, bestela. Bai, ados zuenakin. Venga, azken dilema. Vale, Katxali Nane, zuek aizpak zarete, Olatz eta Lore, zuek biologikoki ez, baina aizpak zarete, bale? Imaginatu aizpak zaretela, bale? Eta, kasu honetan, ez duen aizpa, berak amestutako proiektu artistiko bat estreinatzera doa, bale? Ilusio handi egiten dio, bueno, txikitako hori, beste amets bat, estreinatu egingo du, baina zuk ez dakizu zer egingo duen. Zuk badakizu, ilusio egiten diola, eta estreinatzera doala, zu lehenengo filan zaude, badator, eta aurkeztu egingo dizu, urtean zehar prestatutakoa, bale? Azten da, ikuskizuna, eta ez zaizu bate gustatzen. Baina ez zaiz gustatzen ez, gorroto dozu egiten ari dana. Lotxa sentitzen ari zara. Eskiri pasa baia. Olatzea ez, olatzea ez. Itxain. Baina igual, a ber, gero kontoko duzu, baina... Ez zu kontako, Ah, vale. Ez dut esan inosbez, eta ez dut esango inosbez. Bueno, zein da dilema. Bueno, baina... Zakizake obia. Zeran du aizpa, esan gaiz... Ez nau pentsetan aizte edo... Pentsetan maite doz eitek... Bale. Da lagura azkeo ekotez, Kontua da, eta hau pixkan jabardura, ez da egiten ari dena, gaizke egiten ari dela, ez proiektua bera gorroto dozuela. Orduan, zer egingo zenukete? Esan, ala ez esan. Ez baduz bestaten, jarraituko du egiten. Nik ez nagoen esan. Ez duen lehen jarraitu dugu. Nik esan, claramente, sinceridad. Entre hermanas. Bai. Egia. Nik uste baiet. Baina nire ustez ez da oso irreala. Osea, ez dela paseko. Porque... Hariño interveniu den dozu. Bai, claro. Era gara izdak, bueno, ez dakit hori pasten dan nebarrebe guztina, bueno, ez da pasetan. Baina guk egi esan diguguz oso gustu antzekoak, hori da, osea, ez dakit. Elkarbanatzen dugu iritziek asko, ez zan paseko. Ez ginen helduko ainurrun, aurkezteko dana, ez jakin barik. Baina bestela esango. Bueno, inagaz igual bai, Bueno, ja. Martina berdene bat txiki. Vale. Horregatik da J. Martina? Ez. Bueno, deko relazioa. Vale. Bai. Baina... esan behar da. Guztot esan behar da. Zintzeto urarnea. Osa, guztot dekogun relazioan esto bat dala konfiantza eta esatea nire zapatioak bai supermotzak. Nik ez mesedez. Ire horroroso. Porque nahi jakin. Hori ulertzen dut, eta zure moduen esan, nik uste ez datela paseko horremeste, ze nire nebarrakaz akauen harreman handi dekot eta sobertuko ordene guztiok berantzekoa dire, eta zako paseko baina, zeu zerrez baiate guztetan iten dugu nari buruz esan ingotzetze, konfiantza dekogu, nahikoa dugu, esateko moduen. Baina lagun bepada, eske karo, segun zein lagun, espadako zu konfiantza ni eta zure lagune badau, supermotibe eta eske hau indo superguai, eta torri mesedez guztako gatu pila bat, eta zelan esango zu mierda bat ara. Ba, igual niri esate guzteo bapes, baina beste nori guztiako jako, orden, venga, daldea, eso. Nik uste bakarrik, persona horrek eskatu tomatu zuri, kritika bat zure eskatu bai, eskatu barik, alas dabe guztiz, osea, egi osorik ez dut esango. Osea, ez dut esango, ez duzu. Esango, mira, es una puta mierda. Hori ez dut esango, zet. Oso, behitu, kanta hau indozue, kanta horretan indendozue ez dakiz erke, kanta hau, eta doze, eta gero ez, hau igual lobetu zenkie, eta holan, ez da? Bai, nik uste, gomidatu nautenean igual ikustera gauzak ez ezkidan gustatu eta saiatu naizela hori azteko, ez baiate galdetzen iritzia ez esaten, ze igual, eske no suma, nere kontzertu batean, eske ez ditezetarako balio jakitea, zergatere gustatu pertsona bati, puta merda bat iruditu zaio, pues vale, baina igual beste bati ez, eta igual nire iritzia ez da hain importantea, erez. Claro, zure ez pagaldin bada, eskez nik ezak ataizparik. Baina, pentsatuz nera nahi adonare lagunon batean, uste afinidade hori zuek aipatu ez duna lehendik badagola, eta oso arraroa izan daitekela bapatean egitea zerbait ez ezula bat ere gustatzen. Baina nire kasuan hori gertatu zaidanean, bai reskatatu ditut beti gauzak eta bueno, saiatu horiek esaten, gero egia da, ikusten baitut gauzak, como, ez daudenak nondik hartu, igual interbentzio bat ingo niokela dejo gauza bat, eske, zeba indezu hau edo, zeba bestea ulertzeko pixkat, igual bazeukala arrazoi bat egiteko nik ez dudan harrapatu edo
bueno, ulertzen saiatuko nintzake. Desmontatu aurretik dena, ze gauza bien aurrean lan handia egoten da, eta maite badezu pertsona hori, bueno, pues igual berak bazeukan motibo bat hor laiteko. Ba. Niri horratzeaz pasa inaldjat, osea, gure esan, konfiantza dugu gaur egun, esan, Lore, eta bai. baina niri pasa jat, zuri galdetzea, gure dotelako jakin, zuk zer deritzozun, eta espero duzuk esatea, mirra bat izen bada, ez esan mirra bat izen da, baina espero duzuk bai esatea jo hau igual ez, edo, hau ez duzu inoso ondo, eta galdetzen badotzut, da, gure dotelako benetan jakin, zer indoten txarto, hobeto iteko. Baina horretarako galdetuko dutzut. Osea, zuk esan duzuna. Osea, lehenengo beste pertsona galdetu garratzu. Claro. Ez interesgarria, neskak? Oso behitu Lore lemak. Pero es que Lore dator Bilbora gure kontzertura, orduan, igual ez dizu galdetuko. Bada, ez da. Ez bat zizu gustatzen ez esan, osea, zuk esan, ze ondo hau, eta jazta. Bale. Hori izango zut, ze ondo, eta... Ze ondo argiak, eta jazta. Parritu duzu, baina ni pertsona bati hori izan nion. Eta listo, argiak, ondo, vale. Bueno, berak hartu dizela, nahi duen moduan. Dilema hauetatik, ez dakit gomendio batzuk ere, jaso ditugu zuen partetik, eta ez dago gaizki. Segit ezagun pixkat, aurreko gaiari helduta, zahartzaroari begira, zahartzaroari begira jartzen garenean askotan igual, tristuratik begiratzen diogu, edo estutasunetik, iruditzen zaigu, ez dela aro interesgarria, pixkata palagoa, eta igual batzutan paternalismotik ere begiratzen diogu, edo ikuspegi kapitalistatik, ez? Gizarteak nahi gaitu produktibo eta zahartzaroan, ez gara horren produktibo. Zuek nola begiratzen duzue, zahartzaroan nola ikusten duzue? Batzutan sentitzen duzue hola begiratzen duzuela, edo... Bai, nik uste guztiz baietz, ikusten dudanean jende heldua, denetik dagoela, adibidez nire, gero ipatuko dut nire amona, baina nire amona da nire referente ondi bat 93 urte dituena, eta mobila laportu zidatenean galdetu zidan, zeratik ez ditun gordetzen ere kontaktuak en la nube. Oso hori da nire amona, orduan, bere ikusten dut, eta horrelako zartzaro bat baina inukela, baina egia esan beldurra handia diot zartzaroari, eta batez ere zartzaroan datozen gauza askori, eta nire genetika ikusita, eta nire aitona monak eta nire familia, ikusita zer etorri daiteken, ez du papera hau azken burundateena. Hori egin, laizter egingo dut, ja? Beldurra handia ematen dialako pertsona dependiente bat izatea, eta jendeak ni karga bat ezela bizi izate horrek, hori ez den nahi. Hori gertatzen dena nahiago dut amaitu, eta duintasunez amaitu. Ze ja irutzen zaita adin batetik aurrera galtzen dezula duintasuna, eta hori dela egoera oso tristea guztientzat. Katxaren zuk? Guk egizan zahartzaroa etxean ez dugu bizi zen hainbeste, gure amamata itite danak hiltzielako ondala urte asko, eta egia da bebai nik uste dut gure generazioa garela bastante no future, osea, ez garela oso gai imaginetako gure etorkizunezelako izangoan, orduan nik uste dut ez dugu leiten ariketa hori asko bez, zelakoak izango garen gu. Baina ni bai ikuste dut nire inguruen zahartzaroaren movida, ez dakit, larritzen hau edo, benetan emoten duzte, da zuz errezatena nahi begiratu ikuste dutelako abandono handia dauela jende zaharrarekiko, ez dauela nahi plan. Ez dakizan esan, ez dau, zaharrak dauz abandoneta dauz bebai oso dependiente, hori lehen aipatutena bebai, diru edekonak igual aldeu klinika pribatu baten zaintza erdiona euki, ez dekona dirurik dau abandoneta, edo familiako emakumeak egon behar dire oso gainean, gainera batzutan da egoera bat oso gogorra izaten dana, persona horrek galtzen duenan buru, edo dana alako, edo ez danen ja gai bere buru eta arduratzeko. Eta iruditzen jate, badala movida bat, epoka bat, imagine behar dugula zelan antolatu. Bestelako gizarte baten, pentsetan badugu bestelako gizarte bat posible dela, eta hori agurotena pentseu, zelan antolatuko dugun zartzaroaren asuntua, eta zelan jongo da, noz? Bai. Ja, nik ez dut pentseu askorik berez, baina, oin pentseu, esan da zuelako. Ni ez pentsatu zure zartzaroan?
Bai, eske beti pentsatzen dut, beti pentsatzen dut, nik burukiko dutela de puta madre, eta dana supergoa, eta gure gabeko, eta Tartaro polit bat ematen zeluz. horre da, ondino nau, krisis de los 30, vale? Zai. Zerek behi, asko egotestetutak ondino. Baina, esan duzun, haitik, bai pentsa dut, karo, iguale, oso heldu esaranean, eta familian diebako zu, eta pilo bat jente zure inguruen, gongo zaitu, eta espazara oso dependiente, buruen dobako zu, eta tal, familian diebako zu, ez dauz bakarri, eta bla, bla, bla. Baina, alan dabe, igual karga bazara danontzako. Eta zelan gaur egun gazteok seguru asko bizizariela pisu baten 5 gazte, ez da? Diruek dauenako dalako eta dauena da eta listo, ez da? Eta hori, piso universitario, igual 75 gora igual bakarri pasauz, ez pasara bizinoaz berez, a compartir piso con colegas. Hori izango zen superguai. Rollo komune baten bizitea, eta danon artean apur bezaintzea, igual bateteko buru etxarra, besteteko dekoz bernak txarra, eta danon artean, udalekuek, baina nagusentzako. Nik nahi joan loro. Hori izango zen superguai. Hori existitzen da, eta ari dira bako formulak sortzen. Existitzen da, baina nik ez dut ikusi, ez dut norre. Irakurri behin ez bai. Baina gureko noke nagusitan, bakarri pan hau, igual deko zuze hilobak edo danadalakoa, baina bizi zuretzean bakarrik, igual gura dozu beste pertsona bateraz bizi, edo beste 10 pertsona zure adinekoak, eta igual zure momentu barenean da, hauz, adibidez gaur egun, ze pastainak ideldu askori, bizitza asko aldatu da, sozietatea, sare soziala, teknologia asko aldatu dire, eta igual zure amamari ez, asko hori pasarako jakie, eurentzako hori gatazka bat dela, egunerokotasunean, bankurezoaz eta libreta gazdoaz, asko. Eta gaur egun ja, danak funtzionatzen dugu oso desberdin. Eta nik pentsagot gu oso nagusi garenan bebai aldaketa izango dela handi, edo suposatzen dut. Hori asko pentsatzen dut, etorkizunean zer gertatuko dan, nik igual ni ez nazela gai izango, ez? Teknologian edo beste zerbait gertatuko da, eta igualen azgai eta atzean geratzen az. Horren bedur hori, ikus ezin bilakatzarena eta atzean geratzaren beldur. Hori baina bizi bazara zure hainiko beste 10 pertsonakaz igual danon artean. Venga, geurrengo dugu berba honetaz, zelan ingenki hau, hola, eta nonok igual badaki, eta danon artean ingo dugu. Justo helen, ez dakit hori komentetako izen zaren, baina Katalinetan ni ona bidean bai egon garela komentetan gure gurasoak askotan, gure gurasoak bai, jadabiz bai pentsetan euren zahartza eban, eta zelan gure eurien bizi, ez deuri gure izen dependienteak, ez deuri gure guk bialtzea residentzia batera ni de palo, orduen, hori bai pentsan deurie etxe kolektibo hoietan, zelan sortu larrabetzun gure herrien etxe bat, jende nagusiak bizitzeko, euren artean bizitzeko, izukide moduen, gotea bakoitzak bere etxea, baina gero leku komun batzuk, danak elkarren artean laguntzeko, ez dakiz zer, eta bizitza aurrera egin aldizeteko. Eta gero, egun gara esaten, ideia moduen, dau de puta madre, eta ojala alko bazan ez, hori aplikeue mundu guztientzako, baina pentsa behar dugun hain bebai momentu honetan da, etxe bizitza bat ez da accesiblea mundu guztientzako momentu honetan, imagine hori sortuteko, ez? Pentsa behar dugula bebai apur bat zein izen aldan forma gaur egun mundu guztiek eukiteko aukera benetan etxe bizitza baterako, eukiteko aukera bizitzeko duintasunez, bizitzeko eukiteko bizitzeko aukera guztiek, eta apur bat nire gura zer izaten dutziet behitu, niri iruditzen diate genial zuek egotea pentsa metodo honetan, edo egotea pentsetan abertzelan aldu zuen sortu hori ez, baina, pentsa behar da bai, gaur egun bizigaren gizartean ze kondizio duen hori egiteko mundu guztientzako aksesiblea izango da, etxe bizitza bat egoteko, ez dakit. Hori da, nik uste dut, gure gurasateki pasta. Ni aita da irakaslea, ama da irakaslea, ez dire aberatzak, baina dekie diru, eta bizigara bai herri baten, esan da, poder adquisitibo bastante buena, eta zuk aldezu planteo hori, eta iruditzen jate ondo, baina sabizen aiten da, sakarte de tus castañas del fuego. Eta nire ustez, irten bide bat da, zuretzako eta zure baldintzako zen jendearentzako, baina ez da irten bide universal bat. Ya vienen las comunistas. Pero, verdad, baina da holan.
Osea, esan nahi dutena da, nire ustez, irtenbide bat da, benetako irtenbide bat, mundu guztiek badeko aukera hori horrela bizitzeko. Mundu guztiek ez badeko aukera, eta bakarrik badeki aukera, diru edekienak, ez da benetako soluzio bat. Da soluzio bat, momentu honetan, bizi garen gizartean, zuk aukera dekozu apur bat hobeto bizitzeko. Baina, uste hori, imagine behar direla bebai, oza, inbarra larik eta hori pentsetea. Ez da irtenbide bat mundu guztientzako momentu honetan, eta orduen zein da. Oza, zelan aldugu pentseu, imagineu, beste gizarte modelo bat, non mundu guztiek eukiko duen sartzaro bat, duin eta halko dan bizi, kolektiboki, halko dan elkar zaindu, halko duzun euki espazioak egokituta horretarako. Kolektiboki bizitzen hori ez da zeu zer, asmatu behar dana gure dut esan, hori, dinosune, ja existiz, eta diruedekin entzako, ontxe bertan inen dozu, gure dut esan, gure badozu, zuta ni, jona gara ontxe momentuen, pisu batera bizitzen, oin baino merke hauek ikus, bosgana ez da, bosten artean, merke hau ez da, oza, egin geinke hori, gure dut esan, diru bako zu, edo zen momentuten inen dozu hori, eta sarra-saranean, 20 urte gazin dozune, oin 80 urte gazin, hori, aparte, zarradeki zen pentsinoak, da. Bueno, eta guk igual ez ditugu laukiko, pentsatu ez zuertan, eske nik ez dut oso panorama horak. Ez dut oso hilun, egiz. Ez que igual ja ez da izen zure erabakie beste bost pertsonak bizitia, igual beharko baterako, ez da? Baina dinosuna da, zeu zer asmatu behar dana, danontzako izetea, ze beste ja existitzen da. Baina nik ez dakizeran inleiken, ustet, ados nau, da zeu zer. Kapitalismoa suntxitu, zakizek, kitape. Behintzet, nik uste dut, egin behar dela ariketa hori, esatea, gaur egun dagoen modelo produktiboak, eta horrek eramaten gaituen bizi eredura, jende zarra dauen moduen. Bai, eta orden, pentsa behar dugu, posible izen behar dela bai edo bai beste erabaren bizitea, porque bestela, hau da egongo dana. Bai. Hori eta gizartean ere ez daudela bat ere baloratuta. Osa, igual beste herrialde batzutan edo beste garai batean, pertsona heldu bat interesgarria zan, jakintza altzizulako aportatu ez. Nere ustez gaur egun jende heldu asko ere oso interesgarria da, baina orokorrean gizartean ez dago horrela ikusita, eta oso desprestigiatua zarra izatea, eta hasten bazaizu zar bat izketan pentsatuko duzu zen hil dagoela eta ez dizu kasurik egingo, edo pixkate tristea da, pixkat ez dakit Simpson ikusten zenuten edo eraztegiak zeaten, baino pentsatzen dut Simpsoneko aitona, señor, ez diola kasu handirikite, eta... Begira, Olatz, hori aipatuta, egingo dugu, ariketatxo bat, zuk esaten duzulako, ez? Azkenean, pixkat bastartuta ditugula, eta nahiko nuke jakin zuentzat nortzuk diren erreferente nausiak edo zarrak zentzu honean, eta bakoitzak aipatzeko erreferente bat. Ez dakite, lanbidean topatu zuen norbait, edo zuen familian topatu zuena, irakasleren bat, auzoko okina, auskalo nahi zuena. Baina bakoitzak aukeratu bezala, eta, omenaldi txiki bat, aiei. Hane, zurekin hasiko gara? Bale. Bega. Eski ez dakit, da la mítica, esatea, Olatzek esan duguna lehen, iramu, ez dakit zer, baina nire nagoen azpentsetan, eta egizan kosteiate, eta gozan dut ostran, ke problema, ez? Ez etortea emakume nagusi bat edo referente bat burura hola nahi narin, pentsa bari zen dut. Baina esango nuke nire amuma Marisabel, ez dugula ezagutu ez da Katalin ez nik, baina beti familian beti egin dozku berba bere ingurue. Erentzia oso handi jaso dugu. Bai, eta nik uste erentzia diru ez, hori zean arru bere, erentzia ez. Ez dugu olertu du, erentzia zero, jaso dugula, izi hori asko, nire ustez, garela oin garenak, bebai, seguramente bera baitik, porque gura mama bebai zen komunista, eta guk nire uste bebai militantziarako edo, iraultzarako grina hori bebai jaso dugula familiatik, gure gurasoa bebai, ziren militanteak, gure amuma bebai, gure amuma neguri langilekoa zan, eta euren, jolaseta parkeko borrokan izen zan referente nagusie, oso impliketa gozan bere inguruko borroka guztietan, eta usteot hortik jaso dugula asko, eta nire ustez da referente oso handie
nire bizitzan naiz eta ez ezagutu, baina, bueno, dakit asko bere inguruen eta Ba, moma, Maria Luisari, ez da? Maria Isabel, Patxalo bero bat, Maria Isabeli. Ez da, era bastante curiosa porque ez genuen ezagutu, baina berak bere gizona gura itite, zan marinera eta pastan zegoen denbora asko itxasuan. Eta orden bera goten zan, arduratzen zan bere lau seme alabataz, eta aparte, zan militantea, LKiko militantea, troska zan. Eta aparte, egon zan super impliketa ikastolan sorreran, emoten zuen euskera klaseak, joten zuen gitarra, pintetan zeuen, frantzeseko irakaslea, zan tipa bat, osea, que hacía de todo, nik uste dut bebai, gure oso antzekoa zentu baten, osea, gusto eta nahi eta kezka oso antzekoakaz, eta salte duguna generazio bat, eta, osea, ez dakitik. Bai, oso gara ikatuta zentit. Bai, ez dugu ezagututa jaso dugu bere ondarea, baina, bai, oza, sentiuten dugu, oza, dugondala hor, nahiz eta ez ezagutu personan. Bona. Eta, badokostuzuk besterik edo... Ez nik, Vale. Gero gonaz pentsetan beha izen elko zela Mamen Bulpez. Mamen Bulpez, total. Ez que ezagutu gena lehenko gunean, osea, historiko. Ez jarri jamardo, zuek batzen duten esan zunean pertsona honek, bak ez zenuen albulpe. Goieziko abeslaria hoi. Bai, ez dio. Bueno, ezagutu genuen elektrizitatea abestu genunean ez da maisekin hori duela bilabete gutxi, eta beak esan zuen, pasa ego bizitza guztia esaten ez dagoela etorkizunik, hori punkaeko lelo hau, eta orain ere badagona, eta konturatu zela badagola, gure referentzia ginez. Gaur. Berdinegarrez... A ber, Mamen ez da izarra bez, Bueno, baina, era senyora, bai. Baina ebiesa, izin zala... Ulertizut, ez da izarra, eta, bueno, ikazta da, izarra. Bale. Bai, senyora, bai, zarra ere, bai. Venga, hola, zure kasuan? Jo, eske, bai, zero originaliade, baina, bira, esango ditut nire tia monak, bira. Bat ja aski ezaguna, aski ezaguna. Hori esaten du, ez dut, jendeak jataguna dela. Eta berak ere esaten, jendeak agurtzen dura eta berak ezakila ondo zein dan. Eta ez da dementziagatik nera mona. Jendeak agurtzen du, eske agertutzen ere bideoklip batean, eta jende bat sentitzen dura ezagutzen dura bezala. Eta zualizetan agurtzen dutela. Bueno, pues hori, nera mona gauza askorengatik, eta hori, bai, idazkaria izan za, bueno, eske gauza pila bat, bere bizi historia da, pues imaginatu, gerra, zakizer, bueno, denetik, eta nere beste amona, zuan hainbeste aipatu nere amaren ama, beak ere, ateazula bere familia aurrera, bera izan zen lehengo emakumetakoa etxetik kanpo lanean hasi zana, bera zan, las chicas del cable hauetako bat, hasi zan telefonikan Donostin lanean, eta bera hori darra zan, eta herrian kritika pila bat jaso zituen lan egiten hasteagatik etxetik kanpo, eta salatu, akusatu zuten bere familia abandonatu izanaz eta bako gauzak, eta jaso zu kriston egurra bere herrian, eta orduan beda ere aipatuko dut. Oso ondo. Justina. Bauta Justina. Nire, eske niko izangot, nik beukin eusena mama bi. Mamari eta mama nekane, nire nekane, orden, bai, eta ditzen dozu, bai, eta aipatu beharrotez, obviamente, nire bi amamak, bai, ez esaterren bardine, aipatuko dut, nire lagunon baten amama. Ala, ze ona? Maialen Goiri zelaia. Bai, egon zan, atal baten. Zin gurekin joko honan. Bai. Eta, bere, amama, eske grazion ditea, batzutan kontatu amama ja oso nagusi da. Eta batzutan, amamana bizitaten noa, eta mongin bizita amama. Eta kontatu doztez geusetxoak, eta amamak dinazen geusek. Eta grazitzen dozt, maiaren amama gaitik, konturatu nazak, karo, nire amama biek hil ziren nik 16-17 urteukin eusenean, baina aspaldi, nagusiek ziren, baina ez hain nagusiek, ja. Eta gauzat esango txoi, honi amamak dekuzuzenak, aprobetxeo mesedez, zenik aurre egun botetan dutez faltan pilo bat. Zagureko nauke egon de sobremesa, bakizu eskalosten eurekaz, egunero. Baina ja ezin da, osea, zuk aprobetxeo, Eta maiaren amama gazpaz dainat, beran jarrera edo batzutan dela gaur egun, ja oso nagusi dela, eta pues ja
rollo, mera, pela todo, bakizu. Osea, vale, oin, egon behar, izen behar naz, maja mundu guztiegaz, hori, osea, gau egun, holan izen behar gara, ezta? Ba, bereia dau puntu baten, zeraitik altza behar naz goizeko beratzitan, eta sartu gira gaueko amarotan, ez? Ba, igual, atzetan naz, egurdiko ordu bietan, eta goizeko iruretan, telebista ikusten, edo alderantez, iten dugu gure deuena, eta egon main dekezaten zu, amama, bai, amezera, ez da, jome, no sé qué. Eta igual telebista emiten dugu superaltu, eta erotzen da lotan, ez dakit, edo zer reuze, eta ite dutzoz batzutan, erantzun dentzo, como superborde. Hori asko. Baina, superborde, eta, claro, maian eri gaziten zu, eta kontata dozte, ez dozte esaten, como, jo, es que mi mamá ha dicho esto, eta hau zon dozte, eta ez. Ez que rende, como, jo, bestiz esan dozten amamak, jale, bale, eta niri ikarazitzen dozte, eta pentsa dut, igual ni nagusien zenean, bueno, ez dakit, holako izango nazen, baina gure dut, momentu baten ja, nolo bat datortzu zaten, perdona, señora, ¿qué hora es? Que te den por culo, decirle, pum, ume baterior, que te den por culo, niño. Estaría guai. O sea, nik gureko nuke holako izen. Gero jenteak esango dugu, ez da kaskarrabias, no sé qué. Nik gure dut nagusitan, kaskarrabias izen. Parkatu, maiaren amamak hori ez dugu esan, nalde. Ez da. Begira, beste lotura bat ingo dut. Guazen, bakoitzak ez dutera nolakoa izango dan senyora bilakatzen danean. Vale? Gure zahartzari begira jarriko gara, eta nolako andra izango zarete. Badakiguzu oso borre izango zarete. Gazeko nazen. Baina gure... Bai zertazten jaten, uste dut ezin izango dutela, edo oin momentuz ikuste dut, jo, ezke zen azela kapazia izango, zer beti betzatat, bago esango baina gerona super ona, bakizu. Bueno, baina nahi... Hola. Ja. Eta, baina gureko neuke nagusitan kontrakoa izen. Ja. Matematika erakasle zorroza eta gero. Claro. Eta imaginatu, poe txiste internoa da, kapitulo haure botarratura emarik ezea ez. Entrenatzea, hori izango zen entrenatzea. Hori da. Bueno, imaginatu nolakoak izango zareten, baina nola jantziko zareten, ez egingo dozuen, zuen jobiak zentzuk izango dien, bale? La pixkat, laburtu, lau esalditan nolakoak izango zareten. Venga, nik askotan bentsa izen dut, zelan jantziko nazen senyora bat dara zemean. Eta bai, eta nahi dut segidu, izaten oso divina, osea nahi dut jantzi oso ondo, joan a la moda, joan a las tendencias. Pero, ¿qué moda, claro? Bueno, gazteako ez dela edo... Ez dira, adineko persona baten moduan, ez naz jantziko ez. Ez, oin guztainate askotan. Ropa de señora, baina zaten da, beran, o sea, como igual no te pega tanta, argeiro eta 3 urte. Baina oin askotan pentsan dut zelan jantziko nazen, 70 urtegaz, eta gure hot jantzi hori, pues, ondo, o sea, beti, o sea, jarraitu, gure hot, que me siga importando zelan jantzi. Nik esaten dut, batzutan... Porque batzak esaten dut, es que fijo que soy todo dejada, ez dut nahi, nahi dut zaindu bai nire jantzkera, eta... Vale. Batzutan kaletik ikustate Sandra batzuk, segun zekarako iztiro daro, nik esate dut, senyora moderna. Bai, izaz, moderna, eta moderna. Ez que, batzutan ikustate igual, Andra bat super nagusie, ulea zuritxute lila mena da, senyora moderna, flekio horan, albos ez dakiz zer, eta... Bueno, ez dakit, hori iguales. Dios justos. Bai, a ver, más simple. Ez dut gustan olango kolore... Ez dira balanteak, baina, bueno. Zer zaren jozu. Nik imagintan dut, nizengo zela como cada vez más punk. O sea, lorek esan duen apur bat, como que te la suda todo. O sea, nire dut hori. O sea, nire dut nagusena zenen, oindekotezen nire buruekiko juizio guztiek, eta horrek beldurrek, eta ez eukitea. Y ser muy punky. Baina, aldi berean, nahi dut adibidez, ez izen kondescendientea gazteakaz. Nahi dut, nazen oso nagusie, egon prest, gazteak behar duen guztie eiteko, eta gazteari emoteko, osea, rekonozimendu bete emoteko. Ez nahi izen, jente nagusi hori debila, beti gazteak gora eta gazteak bera nahi dut, izen, nila zarra, punky bet, echarme bien de pitis, morena de fumar, eukin, eta gazteak nahi durindeako egon, eta ez da. Lehen esan dugu hori pitena, nik esan dut itxi behar dutela tabakoa, urte batzuk, eta gero nagusitan barriro ze total ja. Hola. Jo, es que ni igual justo kontrakoa de, o sea,
ezakit, pijaman atea kalera, osea, bizki, total, ja, ez? Osea, beti nahi izan duguna eta itxurakeriak ez diguna utzi, hori ingo nuke. Eta, berez, ez da zertan izan behar bordea, Osea, hori, ez eta hain argi ikusten. Eko zu gogorik momentu. Orain ez da, osea, igual gero, gero jende asko pereza handia mateit, orduan, hor bai filtrori gabe, usteet, baina hor estetikari ez dut, uste garrantzia inbesteko amango nionik. Eta gero, egia da, igual, ja ikusten dezula eriotza gertuago, da igual hor, orain ikusten dugula oso horretxe esatea, 8 piti irrekoitu, no seke, probatuko ez denetik, eta gero momentuan igual, beldurra ezakegula, ezakit. Baina, amestu, nahi dozuna. Aprobetxatu amesteko. Barduan, bai, osea, uste, espero disfrutona bat izatea. Hori. Ta dantzan, jarrai, ezingo edia bestu, porque eta orduan dantzango dut. Nik jaskerari buruz, nik gure konoke, gaur egun ite dut asko, osea, joatenaz txandalaz, egunerokotasunen pilo bat, osea, onna torteko bai antzinaz, baina geurre etxetik urten aurretik txandala gazonan egon guzti, joan azgo izan amaz, pilatesera eta jaiak lotunaz txandala non guztiet. Eta kaletik banoa edo zer geuze iten, edo zer gestein behar badot edo zein geuze edo bidaian furgoan, zein froga, beti noa txandalaz, beti. Eta balkarrekin minte dotez fraka batzuk ez direnak txandalak, poteo banoa edo kontzertu bedet, edo, kontzertu txandalan bedet, no nos iman dut. Txandalagaz joan ezera oso diba, da. Nik ez dinot diba, dinot txandal guarro. Etxean egoteko. Baina, eske, igual zupetzen dozu hori, baina gero zuzuaz... Ez. Dela mantxa, edo, sobaren mantxarekin, edo... Edo zer gauze. Bat deko, eta hemen dekola, loitxute deko eta ez da kentzen, eta bota ingo dut, ez. Eta eraretzen dut, eta horregaz noa karetik. Orduen, oso nagusi nazen nan gureko nauke, ondino, gehiago erabili txandala, eta rollo, baina txandal motzak, roiatela, pela, pijaman neurtetea le, ez da holan, eta baina gero, kontrastea. Despistera lo bego. Bakizu, egun baten, superdiba, transparencias, zeke, kun, takonazos, eta kartara jokoan joteko. Vale, priska hobetako egun baten. Es que igual ez dugu zingo horregeuzeke, también te digo. Es que igual ez gaela lotuko karta jokoan ibilteko. Es que me encanta. Momentu baten ningo dugu, ez da? Olore, nik humorozkaekin. Kotxero goixero kruazan bat kafetegi baten, hori bai. Kartak eta bere lore denbora pasak. Bai, eske guztarinak asko. Eta zura mamak iten deuz, bat. Eta guk iten dugu, oso gitziten, igual nagusetan eukiko dugu, denbora sobran, egunkariko zerakiteko, kabalak eta. Desiatzen hau, momentu hori heltzeko. Kafe hartzen, eta kroazanak nik tortille, zuk kroazan. Eta jongo gara, plan deriba, rio, geur, namos deribaz. Eta 5 ordu kafetegian? Bai, igual goizeko 8 herriko taberna kutre baten deribaz. Eta gero, hurrengo gunen pijaman. Rollo, holan. Vale. Kiro. Kor? Handetan. Zarek, pegante. Batzu. Pelera ez da dena denbora egun berean gertatuko. Ez poliki, behara. Lazai hartuko dugu. Ze ondo, neska, ze gustora egon garen. Amaitu behar dugu, ja, denbora desente egon garelako. Ui, hemen jendea ja bronka botatzen. Listo, neskak, eskerrik asko oso gustora egon gara. Eskerrik asko Jimmy Jasi, noski. Eskerrik asko abuzteagatik. Hemen egongo ginateke, 2 orduz. Zuei, publikoari, mila esker. Haupa zuek. Eta etxean zaudeteroi ere bai, eskerrik asko. Eskerrak emango dituz, mentalde handia dugulako, eta badazpada, hemen dauzkat denak apuntatuta. Andrea Aramburu produkzioan, txalo bero bat Andreari, Berezi Fernandez gidoian, Maite Garmendia zare zuzeletan, Susana Martín, June Baonza, eta Itziar Bastarrika kamara eta realizazioan, Sara Alonso gure opa hotxa, soinu teknikan, Jon Ander, eskerrik asko, Gazteari ere bai, noski eskerrik asko. Eta hau azken aurrekoa izan da, beraz azkena abenduaren 26an izango da, Donostian Tabakaleran espero zaituztegu, eta bertan Eusko Printzes eta Zune izango ditugu hementxe holtza gainean. Eskerrik asko, plazer handia izan da. Agur, esker.